Zeresan handia ematen ari da jeltzale eta sozialisten arteko akordioak. Fiskalitatea hizpide izaten ari da azken egunotan eta Eusko Legebiltzarrera eroan da oraingoan gaia. Martin Garitanoren esanetan, fiskalitatearen eztabaida bertara eramateko lurralde historikoen legea aldatu beharko litzateke. Egun parlamentuek ez dutelako eskumenik fiskalitatean. Gipuzkoako aldun nagusiaren esanetan, EAJ eta PP ez daude legea aldatzeko prest, eta horregatik legebiltzarreko osoko bilkurak antzerki puntu bat duela salatu du. Fiskalitateaz gain erraustegiaz duen iritzia ere plazaratu du. Erraustegiaren kontra dago Garitano, garestia osasunaren kontrakoa eta atzerakoia dela pentsatzen baitu. Ez du uste gainera erraustegia ez egiteagatik esleipena lortu zuten enpresek kalte ordaina jaso behar dutenik. Garitanok EAJ kritikatu du azkenik eta aurreko legegintzaldian erraustegiaren proiektua blindatzeko trampa egin izana nabarmendu du.